Hau da, malaugarren aldia, getxolingo korak jardun aldia, egiten diardugula. Eta ziera emateko, gurekin daukagu, Hezkuntza Sailburu ordea, Arantxa Aurreko Etxea Andrea, eta alkate, Getxoko alkatea, Imanol Landa jauna. Dakizuenez, aurtengo gaia, hau da, alfabetatze mediatikoa, 21. mendeko ikasgeleetan. Horretaz hitz egiten hasteko, baditugu gurekin Alban Ambros eta Ramon Preu. Eta bilar egongo dira Irene Arraraz eta Steve Mier. Horrez gain, ikastetxeetan egin den lanari bere biziko garrantzia eman nahi diogu. Eta horregatik, bai goizez eta bai arratsaldez, lehen hezkuntzako zein bigarren hezkuntzako esperientziak entzuteko aukera izango dugu. Bai? Bukatzeko, beti bezala eta beti jardunan guztietan, eskerrak eman berakizki dugu. Getxolingo taldean izenean, eskertu nahi dizuet zuoi guztioi, bai autoritatei, bai ponentei, ordenailei, bai parte hartzailei, baina bereziki ez gaur esperientziak azalduko dizkiguten irakasleek. Eskerrik asko benenetan. Imanol, nahi dizuten. Bai. Bai, Eusko Jaurlaritzako sailburu ordea, Hezkuntza Sailburu ordea, getxolingoaren antolatzaileei eta etorri zaiten guztiei lehenik eta behin egunon. Eta noski ongi etorriak izan zaitezte gure Getxoko herri honetara. Hemen gaude berriro urteroko hezkuntza topagune honetan eta gainera izan beharra dago leku paregabe honetan, ez da, Ereagako ondartzaren gainean eta gure Portu Zaharraren ondoan dagoen igaretxe hotelean hain zuzen. Eskerrik asko, beraz, zuekin hemen egoteko ematen didazuen aukeragaitik. Jadanik 14. edizioa, harin, esaten da, baina erronka itzelaren aurrean gaude, behin eta berriro hezkuntzaren inguruan eztabaida eta gogoetak lantzen. Hori dela eta horren inguruan zauden antolatzaile eta parteidein ere zorionik beroena eman nahi dizuet, nola ez. El tema a debatir este año es la alfabetización mediática y ciudadana en el siglo XXI. Es para nosotros y nosotras cada vez más evidente la necesidad de alfabetizarnos en esta materia y también de incluir esta clave en la escuela, de modo que consigamos dotar a nuestros hijos e hijas de los instrumentos que les permitan utilizar con naturalidad las nuevas tecnologías de la información y comunicación con el doble objetivo de entender y desenvolverse con las mismas, pero a partir de ahí también de crear, aportar y difundir nuevos contenidos. En el ámbito de la política y de la administración pública, estos nuevos sistemas de comunicación van adquiriendo una importancia creciente, de modo que tanto a funcionarios como a políticos se nos presenta un nuevo reto que nos obliga a irnos alfabetizando a marchas forzadas para ir adaptándonos a las nuevas demandas que nos presenta una ciudadanía que aunque todavía de modo incipiente nos exige cada vez más poder interactuar y contrastar criterios y opiniones sobre las temáticas objeto de gestión a través de los medios accesibles y directos como los señalados. Esta es por lo menos la humilde impresión de quien les habla, en este caso concreto desde su experiencia como bloguero habilitado en redes desde el año 2006. En este sentido y situándonos en Getxo estamos trabajando de modo intensivo para ir generalizando las potencialidades que nos proporcionan, por un lado, la web municipal en clave 2.0 y los puntos informativos Gertu situados en los distintos barrios de nuestro municipio. Por otro lado, y como decía previamente, están las redes sociales que nos permiten llegar con mayor inmediatez y efectividad a nuestros ciudadanos y ciudadanas, principalmente al espectro más joven y formado, consumidor preferente de estos sistemas de comunicación. El feedback que está obteniendo con todo ello, que estamos obteniendo con todo ello, es sin duda positivo y estamos seguros de que su impacto será todavía mayor en un futuro cercano. Por todo ello, consideramos que iniciativas como la de hoy resultan absolutamente necesarias, en tanto confiamos en vuestra labor como educadores para que con vuestra reflexión propiciéis los cambios del currículum educativo que permitan a nuestros hijos e hijas asumir con facilidad los retos tecnológicos con los que se están encontrando en su vida diaria en este siglo XXI, de modo que puedan utilizarlos para su propio desarrollo personal
y también para propiciar una mayor participación ciudadana en el debate público. Alde horretatik ziur nago hemen batu zareten irakasle guztiok gai izango zaretela klabe berria jorratzeko honen garapenean. Eskerrik asko beraz etortzeagaitik, probetxuzkoa izan dadia jardunaldia eta ea tartetxo bat ere ateratzen dozuen gure herri zoragarriaz gozatzeko. Mila esker. Eskerrik asko. Uno guztioi eta lehenko ba ongi etorri onaino etorri zareten guztioi gaurko eta biharko jardunaldi hauetara, Getxolinguera eta nola ez ba eskerrik asko Getxoko alkateari Manol Landari ba toki hau eta bueno ba antolakuntzan lagundu izan digulako eta udal modura urteatan laguntzen ari dalako, ez? Azkenean hori ere konpromiso bat da eta lagungarria azkenean ba Getxolingue aurrera emateko antolatzaileei ere noski eskerrik asko egindan lan guztiagaitik eta bueno azkenean posible egiten dalako ba urtez urte gai desberdin inguruan hizkuntzaren inguruko hainbat arlo jorratzea, ez? Gure aldetik hemen egotearen arrazoi argi dago, ba, antolatzaileak geu, zuen laguntzarekin eski, hemen berritzegunetatik eta hizkuntza arloko laguntza esker argi dago. Baina azkenean geu gara antolatzaile. Eta sarrera honetan ba aprobetxatuaz Getxolingue nartzeko dala, esperientzia trukatzeko ere badala, eta azkenean, bueno, ba, adituen aurrean, eta batez ere interesa duzuen aurrean, ari garela, reflexio txiki bat, ba, hizkuntza arloan, hainbat urte pasau dira, baina hizkuntza kontuetarako eta hizkuntza gutxituen kontuetarako, euskera moduko hizkuntza gutxi bat ere, bilakaera edo, kontutan hartuta, ba, urte askoiek nire ustez gutxi dira. 80 esango neukenik etorretarako datuak erabili behar ditugu, balorazioa egiteko, 87tik 2013 bitartean, ba, familiak, euskal familiak, urtez urte joan dira hizkuntza eredua aukeratzen, eta bilakaera edo eta autu horri esker, hizkuntza ereduen sistema egokitu joan da, eta sistema berak eskaini izan duen, eta eskaintzen ari dan, malgutasun horri esker, gurasoak joan dira, urtez urte, euren nahi izan duten, eta eskolek eta ikastetxe, eskaini izan duten ereduen artean aukeratzen. Gero eta gehiago, de ereduaren alde, hasiera batean argi dago, eredutik abiatuta, gero eta gehiago bere durantza, azkenean nagusi da, ondo dakizuenez, de eredua. Eta non ikusten da hori tendentzia dojoera hori, ba urtebiko, hiru urteko geletako matrikulazioan. Hor apenas heltzen da, A ereduaren matrikulazioa, matrikula guztien 3%. Urte denborazko da, ba, nik esan bezala, hizkuntza gurea moduko, euskera, euskerantzako hizkuntza gutxitua izanik, hizkuntza gutxitu baten berreskurapenerako, orokorran gizarte bezak berreskurapenerako, oso denbora gutxi da. Eta gainera, gizarte berreskurapen horretan, hizkuntza baldin bada berreskurapen horren motorra, nik esan genuke, are gutxiago. Zergaitik, ba, hezkuntza, eskuratzeaz gain, ba, ondotxo dut izunez, gainontzeko konbertentziak ere eskuratu behar dira. Orduan, denbora aldetik ez eze, bestela, lortutako emaitzei dagokionez, reflexio txiki bat eta da, hizkuntza sistemak daukaten garrantzia, pisua, kurrikulumean kontutan hartuta, pozik egoteko moduan gaude. Batetik, esan bezala, gurasoek
euren eskubideak, legeak, eskaintzen dizkieten eskubideak erabilita egiten ari garela aurrera, eta hori oso da garrantzitsu, hemen ez dugu ezer inposatzen, gurasoak aukeratu aldute, eta aukera horren emaitza da, gaur egun daukaguna, eta bestetik, hizkuntzek, hau da, hizkuntza ofizial di, kurrikulumean daukaten pisua kontuta hartuta, hala ere, kapaz izan gara, oro har, kompetentzia ditutan, emaitza onak, onak ataratzeko. Pisako emaitzak, akibu pisa den duren, ba, gora bera guztia, eta balorazio asko egin daiteke, baina konparagarria badira, hau da, konparatzeko tresna bada, nazio artean, eta pisan, oso ondo, atera gara, bat izue, azkenengo pisan, 2012ko emaitzetan, ba, bataz bestekotik, gora, Europako bataz pisako herrialdeetako emaitzen bataz bestekotik, gora, kompetentzi guztien. Hori ere. Gero, hori hortaz gain, eta esan dugu, kurrikulunean hizkuntza daukaten pisuan, gainera, hizkuntza ereduen sistemak eman digu bide, ematen ari da bide, atzerriko hizkuntza bat txertatzeko, eta atzerriko hizkuntza horretan irakasteko ere. Horretarako ere, malgutasuna eskaintzen digute hizkuntza ereduek. Ikastetxe batzutan gainera, laugarren hizkuntza ere ari dira, entzat, laugarrena irakasten. Ez laugarrenean irakasten, baina laugarrena irakasten ere. Orduan, horretarako ere, malgutasuna eskaintzen digu. Horrekin batera, hori izta bakarrik legea importantea da, eta legeak eskaintzen digu segurtasun juridikoa ezinbestekoa da, edozein hizkuntza politika eta edozein arlotako hizkuntza politikan, eta hori badaukagu, baina horrekin batera ba, herritarrek jarraitu behar dute. Gurasoen jarraitu behar dute, gurasoen altu. Baina herritarrek ere, eta irakasleak ere bazarete, hori izartu hemen, parte importante da. Ba, irakasleen apustua guztiz interesgarri izan da, guztiz beharrezkoa, eta hor daukaduz datuak, 5% irakasle elebidunen portzentaia, euskalduntza sistemaren euskalduntza izan garaietan, eta gaur egun, bataz bestekoa, pribatuak, ikastetxe itunpekoak eta publikoak hartuta, 85% dago. Publikan gehiago, 90% rera ditzen da. 2012ko datuak dira. Inglesean ere, badaukaduz datu batzuk, oraindik, ez dira behar dan bestekoa, baina datoiek atara behar ditugu, zegero egiten ditugun politiketan kontutan hartu behar ditugu. Inglesean, oraindik ez daude datu horietan, 17% daude, bitxi gara bera, publikoak eta kontzertatuak edo itunpekoa kontutan hartuta, eta gainera, ba, ondo dakizunez, eskatzen den maila, ez da C-bata, ezik eta B-bia, C-batekoak edo bada, 16% edo C-bata daukana, baina orduan, oraindik 17% horretan gaude. Horren datu globalak dira, baina horren datu ikusi egin behar ikastetxe. Datu horien banaketa, ez? Orduan, balorazioa. Hau guzti hau egin dugu, gainera, oso herri anitza izan da. Hizkuntza arloan ere, beste arlo batzuetan ere, ondo bat izunez, anistazuna gure herri honen ezaugarri bada, eta gure hizkuntza, eta gure ikastetxe, eta gure eskoletako ezaugarri importantea. Anistazuna, hizkuntzetan ere. Eta anistazun hori kontutan izan da, uste dugu, ba, hizkuntza ereduak badirela, erakutsi dutela, baliagarritasun hain zuzen ere, anistazun eta desberdintasun horreri aurre egiteko. Eta anistazuna dago gehien bat familia. Familiak, gaur egungo sisteman ditugun ikasleen familien artean daukagu anetarik ondo dakizunez, eta gero eta ikasle elebidun gehiago ditugu, ja bi eren, argi eta garbi sistema oso hartuta elebidun dago, eskuntza ere dugu zeretan daukagu, gizartean ere gero eta elebidun daukagu, gazte adintarte hori, zemet eta berago etorri, ba, eta ja badaukagu 100 gaztetxoen artean 180ko kopuru gaitzen gara, autonomia erkidegoan noski,
nabila Euskadiko autonomia erkidegoko datu gertatzen. Orduan, hori da daukagun errealitatea eskoletan. Eskola askotan behintzat. Baina, ikasle hoien familiak un honetan edo azken urtetan gero eta erdaldunagoak dira. Noiz arte ez da dugu, baina gero eta erdaldunagoak dira. Familietako egoera itzulin da eta justo da kontrakoa. Eren bat edo izan daiteke, familietan, ikasle euskaldun elebidunetan, eren batek edukiko dugu dauka, euskaraz egiteko aukerea etxean, etxeko harremanetan. Claro, hori da kanpoko faktorea. Gaur eta hemen, gaur bihar, uste dut kanpoko faktore horri alfabetatze mediatikoa zari hariko garen edo gon hariko zareten neurrian kanpoko faktore hori buruz itzen dugu. Hizkuntza guztietan dute eragina, baina batez ere hizkuntza gutxitutan. Hau da, eskolan asko egin du eta oraindik gehiago egin dezake. Eta horretara noa, geratzen zaizkit, ez dakizu moden pola geratzen zaiz, baina uste du gehiago egin dezakegula. Hartutako bidea garatzeko modukoa da. Garatzeko modukoa da, baina beti ere orain arteko esperientzian, oinarritute, orain artean arrakastatuak izan diren neurri eta estrategietan oinarrituta, eta oraindik estrategia berri zailagoa, eta berriak eta osagarriak erantzita, asko dauka gora indik egiteko. Orduan, orduko burua, importante izan dela aurrerantzean ere, ze kalean ez dagoena, kaleko presentzi falta, familiko hizkuntzen presentzi falta, funtzio konpentsatzailea bete beharko dugu eskola. Aniztasunaren beste esparrutan gertatzen da. Azkenean, aniztasun horri, desberdintasunak eskola konpensatu bat ditu, baita hizkuntza kontuetan ere. Eta horregaitik esaten dugu, hizkuntza, eleaniztuna, garatuko degula, gehien bat hiru hizkuntzak, hiru eleduna, hizkuntza hiru eleduna, baina ez dut erabiliko, eta nola? Nola ingo dugu hori, euskera hartuta. Euskerak ez daukalako ofiziala izanik, geure izanik, kalean eta familia artean, oraindik ez daukalako, okiko du, gero eta gehiago, familia transmisioa bermatzen da neurriak, baina ez dauka ikasleak ez dauka aukerarik, edo behar dan besteko aukerarik, gaztelania ez daukan besteko aukerarik euskera erabiltzeko. Beraz, funtzio konpensatzaile hori betetzen jarraitu beharko du eskoleak. Orduan, ingles gehiago bai, euskera bai, gehiago ere bai. Eta, inglesa sartzeko esperientziak urteetan datoz, getxo lingua ez da kasualitatea amala urteko ibilbide bat izatea, ordukoak dire, 2000, 1986an, 2000aren bueltan hasi ziren esperientzia eleaniztunak, ez? Modu batera edo beste batera, baina hor daude, inglegoiz, binebi, bueno, apur bet anitza, ez? Batxilergoan anistasuna edo proiektu eleanitzak martxan jartzeko publikoetan, baina itunpekoetan ere, itunpekoetako patronal desberdinek ere jarri izan dituzte apurka-apurka euren hizkuntza proiektu eleanistunak. Bueno, denbora amaitu zait edo zer dire golpeak. Orduan, horrek mamu bat esango da. Horrek esperientziok amaitzen. A ber, horrek esperientziok eduki ditugu sisteman eta daukagu sisteman oraindik martxan. Beraz, akoplatzen da, suposatzen da beste batekin. Bai. Igual erabiliko dut beste hau. Ala ez da kontzeptu batekin. Bale. Bueno. Orduan, eta azkenengo esperientzia aurtengo kursoan amaituko dana oraino beto ez, bai. MET da, hizkuntza marko hiru eleduna. Dakizuenez, ebaluazioa oraindik ez da bukatu erabat, ez da parlamentura joan garen datu nagusiak azaltzera, ebaluazioa amaituko da urte bukaeran, datorren urte hasieran. Zergaitik,
Azkenengo kursoa, bigarren txandan meten sartu ziren ikastetxen, azkenengo experimentazio, azkenengo kursoa aurten amaituko dalako, 2013-2014, beraz, talde hori, oza, ikasturte hori, ebalatu bari dago. Baina, bueno, ondorio batzuk lortu ditugu. Lortu ditugu helburuak, oza, ondorioak dire, labur, zenbat eta ingelesez ordu gehiago orduan eta emaitza hobeak, zenbat eta, logikoa da, baina zenen barri gu, zenbat eta ordu gehiago euskaraz emaitza hobeak, gaztelaniaz naiz eta ordu gehiago egin, horrez da alderik emaitzetan, ez da gertzen alderik. Kompetentzietan ez duten, hau da, argi dagoena da, lehen bezala, hau da, euskara sartu danetan, gaztelaniari zailo egin kalteri, inglesa sartu danean ere gaztelaniari eta euskerari zailo kalterik egin, eta gainontzeko kompetentzietan ere ez da gertatu galerarik edo mermari matematiketan, zientzietan, eta bar. Baina egia da, lehen esan dugun lez, ere, duze bada galerarik ez egitea, baina bide batez, edo horrekin batera, lortu dugun emaitza da, euskera eta inglesez, emaitza ordu gehiago, emaitza hobea. Hori kontutan hartu beharko dugu. Gero, beste datu bat ere lortu dugu, eta da, zenbat eta elebidunagoa ikaslea, zenbat eta gaitasun hobea euskeraz eta gaztelaniaz, inglesez ere emaitza hobeak eta beste kompetentzietan ere. Baina, esan dut, ebalazioa amaitu behar dugu. Ez bakarrik 13-14 ikasturte falta delako. Baizik eta testu inguruko faktore batzuk aztertu bari daudelako oraindik. Ez da bakarrik ordu kopurua. Testu ingurua ere aztertu behar da. Eta hemen agertuko nalez, adibidez, kanpoko, atzerriko, hizkuntzen gureak egunero estabilitu zen hizkuntzen ikaste prozesuan kanpoko faktorek itzelizko garrantzia daukate. Horren, hori aztertu behar dugu. Ondo dakigu, ba, zinea inglesez entzuteak eta ikusteak ba, zenolako ekarpena egiten dion ingleseko ingles hizkuntzaz jabetzeko orduan, ez? Orduan, eskola barruan egiten dana, ez, eskolatik kanpo egiten dan horregi ere, horrek daukan garrantzia kanpoko testuinguruak familiko egoerak, familiak ematen dion garrantzia, ez da eskolarrak egiten diren, eskolatik kanpore ikasten dan. Orduan, kanpoko kontesto edo testuinguruko faktoreak eta ikastetxearen faktoreak eta faktore individualak ere aztertzeke daude. Horretik dinogu, ebalazioa oraindik bukatu barik dagoela eta horrekin batera, beste gauza bat egingo dugu, zentatuak nahi ditugu, datu alik eta zehatzenak eta datu oso nahi ditugu ebakizun non, ba, ebalazio diagnostiko. Met esperientzi da eta sartu nahi izan diren zentroak sartu dira, baina datu horiek gurutzatuko ditugu zentzala dan ebalazio batekin, ebalazio diagnostikoarekin. 2009-2011 eta 2013ko datuekin, euskara eta gaztelaniako datuekin, eta 2011an, bakizue, inglesa aztertu zara hori da 2013ko ebalazioan arekin. Lastima bat izan da, 2013koan, 2013ko ebalazio diagnostikoan, inglesa ebalatu ez izana, aukera galdua, gure erabaki hartu, guk erabaki hartuta daukagu, ebalazio diagnostikoetan inglesa sartzea mendik aurrera. Denetan. Orduan, baina horrek datu zentzal guzti horiek, hain baliotzu diren horiek, erabiliko ditugu. Orduan, datuak aurrean, egingo duguna da, hori amaitu. Eta horrekin batera ez. Esan duguna da, posi gaudela, ibilbide labur honetan asko indala euskeraren gizarte berreskurapenean, eta motorra da hezkuntza sistema. Euskaltegiak hor daude, faltatze euskalduntzia dago, famili transmisio hor dago, baina motorra benetako euskalduntze sistema da. Eta hain dauka erantzun kizun handia hezkuntza sistemak egiten dugun guztia, izan behar dela, datu da oinarrituta, eta testuinguruko faktore guzti horiek kontutan hartuta. Zer esango du horrek, ba, geldiko margarria? Ez. Eta horregaitik, 14-15 ikasturterako nahi duguna da, nahi duguna ez, egiten ja, prestatuta daukago, ekintza, plan bat, dan-danea presteuki arte geldi egon barik, ba, neurri batzuk peideratzen azteko, ja, datorren urteko ikastu urtean. Eta horretarako,
erreparatuko diogu asko plangintzari, irakasleen plangintzari. Ikastetxez ikastetxeko datu ditugu, baditugu datuak inglesek mailarenak, irakasleenak, euskera mailarenak noski, baina ikastetxez ikastetxeko argazkia behar dugu. Egiten duguna, egiten ditugun aukerak inglesa sartzeko izan daitezen aukera ziurrak. Ziurrak, atzerako bide bueltabakoak, aurrera begirakoak, etengabekoak, planifikazio batekin, datuak, irakasleen datuak eskon hartuta, ikertur egin nahi dugu, ze etapa dan interesgarriena, ze ikasgai, hori horretaz behitze egin behar dugu, zeintzuk dire ikasgai interesgarrienak, errezenak, zintzitakoak, agian bai, hor, science in English, esaten da, eto, gero eta ikastetxe gehiago ari dira hor, orden, aur, ikerketa hori egin behar dugu, ja, horri buruz ere. Horretarako behongo are zuekin. Hoi minutu da hori da, baina. Vale. Eta horrekin batera, hau da, irakaslekin, egingo ditugu irakasleen datuak importantea dira, ikasleenak ere, noski, ikasleen testu inguruko datuak, osatu behar ditugu, esan bezala, eta datuko eskura ditugu, irakasleen datuak jasotzeko zuekin egon berko gara, ikastetxekin noski, ikastetxeko datu zehatzak jasotzeko, eta gero ikastetxera joan behar gara eta hizkuntza proiektuekin aurrera jarraitzeko asmoa daukagu. Hau da, proiektu hiru eledunekin, eleaniztunekin aurrera ingo dugu. Hori da gauza bat eta beste gauza bat da met orokortzea. Met orokortzea. Met ez dugu orokortuko. Zergaitik ez dugu orokortuko met. Lehenengo arrazoia bakizu zein dan. Met da aukera bat, baina met ezin da aukera bakar bihurtu. Ezin da aukera bakar bihurtu, zer bestela, badakigu inglesa bultzatzeko modu asko egon daitezkela. Eta met da modu horietako bat. Modu horietako bat, B ereduaren esparruan geratuko litzatekena. Met orokortu eskero ikastetxe guztitara, D eredua desagertuko litzateke zerraitik. Met, bere formulazioan, praktikan ez, baina bere formulazioan ehuneko gehia esartzen diolako iruzkuntzetako bakoitzari, euskerari, gaztelaniari ere. Gaztelaniari ere. Orduan, gu badaukagu hizkuntza eduen malgutasun hori gauzak beste modu batera egiteko. Baldintza jarri beharko dire, baldintza egokia jarri beharko dire, eta inglesa bultzatzen jarraituko dugu. Baina ikusita, eta formulazio benetakoak zentzu diren ikusita, eta hori da gauza bat, eta beste gauza da, pretenditzia hori orokortzea sistema guztira, sistema osora. Eta hori ez, hori ez dugu guk bultzatuko. Eta hizkuntza proiektura etorrita, eta ja, apurbete amaitzeko, hizkuntza proiektua izango da tresna, hor asmatu behar dugu denon artean zeintzuk izan behar diren osagai minimoak, baldintza, gutxieneko baldintzak, argi dago erraminta badala, tresna bat izan behar dela, gure esanetara, ezin da hizkuntza helburu, oza, hizkuntza proiektua bera helburu bihurtu, tresna da, hizkuntza ereduak tresna diren moduen. Ez dira, hizkuntza ereduak ez dira helburu, tresna dira ikasleen gaitasuna lortzeko. Ikasleek irakaskuntza, derrigorrezko irakaskuntza amaitutakoan, gaitasuna lortzeko, gaitasuna aurreratu lortzeko euskeraz eta gaztelaniaz, inglesez ere oinarrizko gaitasun bat, gaitasun nahikoa lortzeko. Orduan, hori horrek irizpide garbi edukita uste dugu, ba, aurrera egin dezakegula. Eta eredu eta etorrite, aurreratzen dizuet, A ereduko ikastetxeetara joango garela. A ereduko ikastetxeak oso gutxi dira, baina importantea dira. Naizte honeko hirua bakarrik izan, hasierako urteatan, oraindik badago A eredua, eta uste dugu A ereduak ikastetxe, hainbat ikastetxe erakutsi digutenez, ba, hor euskera indartu daiteke. Baina ez ereduan bakarrik, D ereduan ere badago zer hobetu. Eta D eredurako ere aurkeztuko dizuegu, behintzate ekaina zieran ingo dugun bilera batean, behintzate ikastetxe publikoekin hasita, ba, proposamen bat D ereduare, D ereduan ere, gauzak hobetu egiteko, hizkuntza arloan,
Eta hori, bueno, lehenengo konpartidu behar dugu geure artean, baina dereduan egin ditzakegu gauzak hobeto. Gauzak hobeto, lana hobeto. Ordu kopurua bai, importantea da, baina ordu hoien kalitateare. Orduan, hori planifikatu nahi dugu, azken finean, hizkuntza ereduak garatzeko, hizkuntza ereduak hobetzeko. Daukagunzan, eskaintzen dizkigun aukera, hizkuntza ereduak eskaintzen diguna, eta erakutzen diguna urte guzti hauetan, ezin gara konformatu eta hobetzen jarraitu behar dugu. Hezkuntza, osea, beste arloetan helburu da moduan hobekuntza, hizkuntza arloan ere. Eta hori da zure galderetara biztadela eta orduan alde horretatik ondo, ez? Baina egongo gara bintzat publikakoekin gure asmoa da ekaina hasieran egotea. Fetxa ere laster jakingo duzu. Mila esker. Eskerrik asko, hemen egoteagatik gurekin, eta ja hasiko gea ponenteekin, bai? Eskerrik asko.